Se está durmiendo. Fuerte, fuerte. Etxetik ona pasatu ditut hiruzpalau ordu edo, Gernikaldean nastu naiz lehenik Mungia aldean gero, Txorierritik sartu naiz baina ta iristea espero, baina agian ikasiko dut berriz etorri ezkero. Munduan mapak izango dira, milakak hiru edo lau, ta alandabe guk ez dakigu, iparrerantz nora parau. Errepidean gabiltzan ontzat, badago hainbeste arau, GPS-erik ez daroanak, insistentzia behar da. ¿Qué te pasa? Aio, Andoni. Bai? Sarritan joan da, astoak errotako bidea ikasi. Zuzena da. Ha ha ha.